jauzi baten moduan, zeru kolorez, itxasoari begira, begietan. Maren eta Jon eta Maren. Zuen egoera ezagutzekoetan, Marenek zer da daukana? Marene dauka CDKL5 izeneko gen bat mutaute. Gen hori X kromosoman aurkitzea, eta bere zeregine da proteina bat sortzien Marenen garapena normala izieteko. Daukan hori noiztik dakizue? Marenek 3 bat aste zauzkela kontura ginen movimento raro batzu betia izitula. Eta hasieran importantzi ez ginen eman, baina asti pasatzen ziguzten eran, pixke mozka ginen. Eta ingen duen grabau eta urgentzikia ginen. Eta neurologo bat ikusi zunin, esan zuen bazpare proba batzu ekien hasiatzila. Zuek momentu horretan, zerbait antzematen zenuten, baina horren beste ez. Eta nola hartzen duzue guzti hori? Hasieran kiston golpi, hasieran ez dezu espero. Baina, bueno, ez atei zuenin, hau dago, pare bat, 3 bat egun nik uste esan ziguen, baina ez ginela, ez gendula zaien. Eta gero, poliki, zenin janein, ber. Maren ze egoeratan dago orain? Zein da bere egoera gaur egun? Maren, ikustea bere garapena ez dela, bere dago beste umina bezalako, Mugitzen da, baina ibiltzeko gai da? Ez. Ibiltzeko ez da gai. Ez da, tente hotek horrek gerretik laundu emertzago bezala ez dago integrian katan. Hitz egiteko gai da, Maren? Eta orduan berarekin komunikatzeko? Nola ulertzen duzue bera? Nola beti dain gauden, zein antzen mateixo. Zein nahi du, ze ez du nahi, guztua noiz daun, azarre noiz daun, parrekeu, neharrekeu. Eta txarrena nire ustez da atake epiletibo bau itzetua. Izaten ditu. Marenek daukanik ezagutzen duzue? Bai, Espaini mailen dago asoziazio bat, gaudela 52 familio. Baina, estatu mailan. Espainia mailan, bai, familia gaudenak, gaixotasun duela daukedenak. Euskal Herrian bada Marenek daukanik? Bai, Bilbon ezautze dugu, beste neska bat, Maren baino urtea gaztiokua. Bat mutazio genetiko iguela daukena. Maren adibidez ikastorara joaten da, ikastetxera joaten da, bere lagunekin dago. Bai. Laguntza bereziren bat beharko du. Bai, beretzat irakasle bat. Eta aparte dauzkai logopeda, fisio, daneti dauko. Daneta. Bai, ezin dauke jau, porque txapo, zateana. Bai, txapo, pozik zaudete. Oso. Marea Urdinan sartu zineten, Marea Urdina kamiseta ekarri guzue biok. Ezagutzen zenuten aurretik? Bai. Marea Urdinak hemen Urola Baiaran talde oso potentia. Indarra handia egiten du. Eta zerren bila joan zineten, zer eskaintzen dizue Marea Urdinak? Marea Urdinak eskaintzen dizu babesa, makia jun berbazu, zenin bakarri jun, talde baten barrun jun, beti intergexo. Jesu, ozer arazo dugu ezula komentatzen zu eta batek ez babestik, alkarri intentatzen dugu intzet konponbide bat emati, laguntzi, bai, ni uste berreko talde bat dela. Beharrezkoa. Urdina zara zu olatu zara. Txapo horretaz gain, bizipoza zerk ematen dizun eskatu nahiko nizuke idaztea. Txarteltxo batean, zuk nahi duzuna.